Iep, argi. Iep, garbi. Zure laguntza behar dut. Errazu. Badut soro bat. Bi karatuz osatua. Karatu tipiaren aldea 50 metro luze da, eta karatu handiarena 120 metro luze. Soro hori, azaera bereko bi zatitan eman nahi dut. AB zuzenaren perpendikulara den segmentu batez. Baina, A puntutik abiatuz, ez dakit soro debru hori nun motz. Zaude lasai, buruketa hori matematika problema gisa idatziko dugu. Bi zatiek azalera bera dute. Eskuineko karatua handiena baita, bereizketa hori karatu honetan izanen da. Bilatzen dugun distantzia ez ezagunari, isa izena ematen diogu. Luzerak metrotan eta azalerak metro karatutan izanki, ezkerreko zatiaren azalera hau da, karatu batena. Beraz, 50 karatu gehi lauki zuzen batena eunta hogoi bider isaken 50. Zure aldi orain, ze azalera du eskuineko zatiak? Lauki zuzen batena da, beraz, 120 bider, 170 kenisa. Berdintza hori, ekuazioa erraten zaio. Ekuazioaren bi aldeak atalak dira. Bai, horixe, ezkerreko atala eta eskuinekoa. Berdintza hori egiaztatzen duen isaren balioa ekuazioaren soluzioa da. Soluzio guzien atzematea ekuazioaren ebaztea da. Aixe ari zara zu. Horrek ez nau biziki laguntzen. Nola ikasiko dut ekuazio horren ebazten? Batxe gizon. Ekuazioaren soluzioa zer den ongi ulertzeko, hasiko gara balio batzuen probatzen. Entseguak egin ditzagun beraz. Ea soluziorik atzematen dugun. Isa, 80 baldin bada, isa ordezkatzen dugu ezkerreko atalean, eta hau heldu da. 50 karatu, gehi, 120, bider, 80 ken 50. 2500 gehi, 120 bider 50. 2500 gehi 4000 zazpimila eta 300. Eskuineko atalean gauza bera eginen dut. 120 bider, 170 ken, 120 bider, 9.000 eta 600. Ikusten duzu, bi atalak ez dira berdinak. Beraz, 80 ez da soluzioa. Ongi atzinatzen da afera. 110 saia dezagun. Ezkerreko atalean hause heldu da. 50 karatu, gehi, 120 bider, 110 ken 50. 2500 gehi, 120 bider 300. 2500 gehi, 6.000 eta 200. 9.000 eta 600. Eta eskuineko atalean, 120 bider, 170 ken, 110. 120 bider 300, 6.000 eta 200. Emaitzak oraino ezberdinak dira. 110 ez da soluzioa. Zaude istanpat. Are, azken bat. Isa 100 baldin bada, ezkerreko atalak hause balio du. 8.000 eta 500. Eskuineko atalak hau balio du. 8.000 eta 400. Antzinatzen ari gara. Kasu, naiz eta hurbil izan, atalek balio ezberdinak dituzte.
ehun ere ez da soluzioa. Soluzioa, ehun ingurukoa dela pentsa daiteke. Baina zure teknikarekin segituz, balio zehatzik ez duku sekoran atzemanen. Hori bera, horregatik metodo emankor batzuk erakutsiko dizkizut. Ekuazio bat ebatziko dugu balantza baten laguntzaz. Barka? Lasai, demagun, isagai bi berdin 6 ekuazioa. 6 eskuineko platerean ezar dezagun. Balantza dejorekatzen da. Horregatik, isagai bi ezkerreko platerean ezartzen dugu. Ekuazioaren bi atalak berdinak izanki, balantza berriz orekatzen da. Denbora badoa eta gu arekin. Nik isa dut ezagutu nahi. Ez altxasarea arrainguziak sartu artean, has gaitezen isa bakartzetik. Bi horiek kenduko ditugu ezkerreko plateretik. Berriz ere dejoreka. Marmar egiteko ordez, errazu otoi zer egin behar den orekaren berriz kausitzeko. Bestaldean ere bikendu? Txalo! Eta isak lau balio du. Ekuazioa ebatzia dugu. Nola adierazten aldugu hori? Isagai bi berdin 6. Ezkerreko atalean bi kentzen dugu, baita eskuineko atalean ere. Isaren balioa lau da eta idaz dezakegu ekuazioaren soluzioa lau dela. Beraz, ongi ulertu badut, atal batean eragiketa bat egiten delarik, eragiketa bera egin behar da beste atalean. Hori bera, eta hori edozein eragiketa izanik ere. Kenketa, geiketa, biderketa, edo berdin zatiketa. Ondoko bideoan ikusiko dugun bezala. Orain, balantzaren legea erabiliko dugu kalkulu programa bat deseginez. Baina ez da sekuran bukatzen zure afera. Badut besterik egiteko. Lan lastera, lan alfera. So egizu. Hiru isaken bi berdin bost ekuazioa ebatziko dugu. Ez ezaguna, atal bakar batean agertzen da. Eta horregatik dugu ezkerreko atala programa gisa idatziko. Ados. Eta isa hartzen badugu? Hiruz biderkatzen dugu. Hiru isa lortzeko. Ondotik, bi kentzen diogu. Hiru isaken bi lortzeko. Jakinez gero hiru isaken bi horrek bost balio duela, nola ondoriozta isaren balioa? Bi kentzeko ordez, bi gehituko dugu. Eta hori bi ataletan, orekaren ez galtzeko. Zazpi heldu da. Eta orain, hiruz biderkatzeko ordez, hiruz zatituko dugu. Bi ataletan, biztan dena. Bai, eta horrela, frogatuko dugu isak zazpi heren balio duela. Eran nahi baita, ekuazioaren soluzioa zazpi heren dela. Horrela idazten alda, baina idazkera trebea ere erabil daiteke. Trebea bada, onakon direlarik, hobeak hobe. Hemen gogoan atxiki berdena hau da, ekuazioko ez ezaguna atal bakar batean delarik programa idazten da. Ondotik, programa dezekiten da, balantzaren legeari jarraikiz. Hora! Eta ondoko bideoan ikusiko dugu nola ebatz ez ezaguna bi ataletan duen ekuazioa. Bon,
ikusi dugu ekuazioa nola ebatz ezezaguna atal bakar batean delarik. Ze gertatzen da ezezaguna bi ataletan izanez geroz? Galdera ona, ordu zen. Adibide bat har dezagun, bi isaken zazpi, berdin, minus hiru isa, gehi sei. Ekuazioa ebatz dezagun. Ah, bai, ezezaguna bi ataletan da. Minus hiru isa desagarraraziko dugu eskuineko ataletik. Eta nola eginen dugu hori? Hiru isa gehitu behar dugu eskuineko atalean. Zaude, baina oreka galdu dugu. Ez dago berdintzarik. Ezkesa, hiru isa horiek ezkerreko atalean ere gehituko ditugu. Ados, laburtuz, bost isaken zazpi berdin. Sei heldu da. Eta ezezaguna atal bakar batean da. Ah, hortik aitzina badaki nola egin. Lehenik programa idazten dugu. Gero, kontrako norabidea hartzen, programaren dezegiteko. Urratsez, urrats. Beraz, hasteko, zazpi gehitzen dugu bi ataletan. Heldu baita, bost isa berdin 13. Bukatzeko, bi atalak bostez zatitzen ditugu. Ekuazioaren soluzioa 13 bosten da. Badakit horrela idazten aldera. Baote da horretan ere idazkera treberik? Bai, so egizu. Ados, eta ororen buru, zer da gogoan atxiki behar. Hau duzu, ezezaguna ekuazioaren bi ataletan delarik, atal batetik desagerrarazi behar da, balantzaren legeari jarraikiz. Antzineko bideoan bezala bukatzeko. Horra! Eta ondoko bideoan itzuliko gara hastapeneko ekuaziora. Azkenean. Goazen beraz, hastapeneko ekuazioaren ebaztera. Delako soroaren zatitzeko. Kasu, parentesiak badira. Eta ze inporta du horrek? Zaude. Hobeki ulertuko duzu adibide honi so eginez. Ebazten hasi baino lehen, erraten aldidazu zenbat isa diren bi ataletan? Bistan da, bat ezkerreko atalean eta bost eskuinekoan. Segur zara? Begira iezaiozu agertzen denari atalak garatzen ditugularik. Ezkerrekoan, bi isa dira eta 15 eskuinekoan. Hats, ados, joan zina. Segi dezagun ikasi metodoa erabiliz. Hamabost isa horiek, bi atalai kentzen dizkiegu. Isa atal bakar batean izanez geroz, programa dezegiten dugu. Hori bera, 14 gehitzen diegu bi atalei. Eta minus 13 zatitzen ditugu isaren balioaren atzemateko. Isak, minus 32 13ren balio du. Ederki, itzul gaitezen gure hastapeneko ekuaziora. Arrazoi duzu. Berrogeita markaratu, 2005 da. Ondotik, biderkadura garatzen dugu. Baita eskuineko atalean ere. Orain, minus 120 isa desagerrazen da, adibidez. Bi ataletan 120 isa gehitzen dugu. Eta bi atalak laburzen. Ez ezaguna atal bakar batean izanez geroz, programa idaz daiteke. Isa,
bider 250. Ken 3.500, 20.400 kausitzeko. Orain, programa dezegiten da. Lehenik 3.500 gehitzen dugu, 2 ataletan. eta azkenik 250 zatitzen ditugu, 2 atalak. Bukatzeko, usaian bezala, emaitzaren forma laburtezina idazten da, balio hurbildu bat eman baino lehen. Kasu honetan, isak guti gora bera, 99,6 balio duela erran daiteke. Mil esker argi. Badakit orain soroa nun motz. Errazu garbi, lehen mailako ekuazioetan aditua zaitugu orain. Ona zarazu itxuari argi egiteko.